Aldiz, ambulantzietako langileek 3 eguneko lanuztea abiatu zuten astelehenean eta gaurkoa 3. greba eguna duten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko protestak egin dituzte goiz honetan, lanuzte denetan bezala. Atzo Kasuako Bilbon istiluak izan ziren ertzaintzak langileen eseialdi baketsu baten aurkan kargatzerakoan greba batzordeak ohar bat argitaratu du. Osasun Garraioko patronalak eta Urkulluren gobernuak egindako zoritxarreko adierazpenak deituratzeko. Izan ere, joan den astelehenean salatu zuten piketeek galarazi egin zutela Bizkaian gutxieneko zerbitzuak betetzea sektoreko grebaren lehen egunean, baita anbulantzia batean eragindako kalteak ere. Ekaineko greba egunek izan zuten arrakasta eta Bizkaiko ostalaritza elkartaren jarrera ikusita, ostalaritzako langileak grebara deitu dituzten, Elalab, Comisiones Obreras eta UGTek hilaren 4ko greba burututan, gaurkoa lanuzte eguna dute sektoreko beharginek eta bihar ere egingo dute greba. Sindikatuek ateratako oharrean salatu duten, negoziazio maila blokeatuta dagoela oraindik eta Bizkaiko ostalaritza elkartaren inmobilismoa kritikatu duten. Elkartaren jarrera erabat arduragabea dela gaineratu dute patronala eta sindikatuak otsailetik baitaramaten bildu gabe. Bizkaiko ostalaritzako langileek ez dute soldata igoerarik izan 2020tik ordutik, KPIa 12,9 igo da. Gainera, aldi baterako erregulazioak haien egunerokoa bihurtu direla gaineratu dute sindikatuek. Horrek ez egonkortasuna ekarri du sektoretan eta enpresek egoera aprobetxatu dute malgutasuna areagotzeko. Hitzarmen horrek kolektibitateen sektoreari ere eragiten dio, baina sindikatuen hitzarmen propioan nahi duten eta patronalak ez du negoziatu nahi. Aldiz, Michelin Gasteizko fabrikako langileen batzordea Espainiako lantokien arteko batzordetik atera egingo da. Hala erabaki dute langileek ostiralean hasi eta astelehenean gauean amaitu den bozketan. Bozketaren marjina oso estua izan da, ordea 94 botokoa. 1237 langileek bozkatu dute aldaketaren alde, botoa eman dutenen 51,43. Naiz eta enpresa baldintzatu nahi izan du erreferenduma mehatxuekin, azkenean langileok esan dugu baietz, irtetzeari, zentroartekoei irtetzeari, eta labentzat oso pozgarria da, ze azkenean lan egiten dugun lekuan erabakiko dugu gure baldintza. Ostera, Gasteizen Tubacex-eko 2 langileren kontrako epaiketa hasi da gaur goizean. 2021 langileek egindako grebaren testuinguruan egindako mobilizazioetan gertatutakoaren harira izango dira epaituak desordena publikoa eta agintaritzaren aurkako atentatua errezitan. Fiskaltzak 14 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen du 2 langileentzat. Haietako batentzat gainera 3 urteko zigorra eskatzen du ertzaintzaren akusazio partikularrak. Gaur goizean epaiketa hasi baino lehen, haiera aldetik ailegatutako lagun andana bildu dira epaitegiaren aurrean auzipe duen absoluzioa aldarrikatzeko. Hau ez da Tubacex-eko grebaren inguruan egingo den lehenengo epaiketa. Aurretik enpresaren beste 2 langile izan dira epaituak mobilizazioen testuinguruan emandako istiluak direla medio. Airaldeko 3 bizilagunen aurkako epaiketa ere ospatzeko dago. Irailean burutu behar zen hau, baina azarorako atzeratua izan zen. Langatazken bueltakoak ala pentsionisten aferara salto, Euskal Herriko pentsionen mugimenduko emakume pentsionen 3. batzarra antolatu duten, zaintza eta pentsio duinak 1.080 orain lelopean. Datorren urriaren 20an izango da Bergarako seminarisoa aretoan. Donostian astearte honetan egin duten agerraldian azaldu dutenez, zainketetan eta haien sendeengan. Hala nabarmendu dute, zainketei ezin dietela emakume gehitu zainketen eztabaida oso presente dagoela gizartean adinekoen populazioa handitzen ari baita eta ez direla konformatzen orain arte egin denarekin bakarrik. Horregaitik, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko emakumeek dekalogo bat egin duten 3. batzarran eztabaidatuko dena eta gizartean naiz erakundetan eztabaida pizteko balioko duena.
Iritsi da 8 urte pasatu dira Eusko Jaurlaritzak etxebizitza legea ondu zuenetik eta beraz etxe eskubide subjektiboa arautu zuenetik. Eskubideak mugak zituela ikusita garapen juridiko baten beharra azpimarratu izan dute zenbait adituk eta eragileek. Hala 8 urteren ostean Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailburuak atzo adierazi zuen Eusko Jaurlaritzak etxe eskubide subjektiboa garatzen duen dekretua onartu duela. Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian eman zuen horren berri. Eskubide subjektiboari buruzko dekretua onartu du gaur Gobernu Kontseiluak etxebizitza duina eta egokia izateko baliabide ekonomiko nahikorik ez duten pertsonak babesteko. Etxebizitzaren euskal legetik abiatzen den eskubide aintzindaria da hau, eta alokairuko etxebizitza sozial bat edo alakorik ezean errenta ordaintzeko laguntza ekonomiko bat eskuratzeko aukera ematen du. Bestaldetik Euskal Herria Bilduk gogor kritikatu du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek indarrean jarri asmo duten fortuna handien gaineko zerga eredua. Koalizio abertzaleak azaldu duenez, zerga horretan proposatzen diren tasa gehienak ondare zergako berak dira eta horren beste 16 milioi eurotik gorako ondarea dutenek, baino ez dute gehiago ordainduko. Horregatik iritzi dio potentzialitate osoa kendu zaiola eta aberatsen neurrira eginda dagoela. Gauzak hala Euskal Herria Bilduk aurka bozkatuko du aldundietan. Zerga berriak eskaintzen dizkigun aukerak ez direla baliatzen. De facto, ustutzen dela zerga berriaren potentzialidade guztia. Zergatik, transposizioa egiterakoan, estatu mailan ahalbidetzen diren tipo berriak ezarri ordez, mantentzen direlako ondare zergan kontemplatuta zuten tipoak. Beraz, diru bilketa mantenduko litzateke. Soilik tramorik altuenean, 16 milioitik gorako diru ondarea daukaten personentzat, hor bai 3,5ko tipoa ezarriko litzateke. Baina beste guztiak, beste kontribuyente guztiak, salbuetsita gelituko ziren, ez lukete jasoko inolako zerga igoerarik. Eta zergez dabiltzala Gasteizko ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17ra arte, hurrengo astea arte atzeratu da. Udal gobernuak tarte horretan Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeekin akordioak lortzeko aukera dagoela uste du. Izan ere bere proposamena aurrera egin ahal izateko gobernuak oposizio talde baten babesa lortu behar du. PPk bere aldetik fiskalitatearen inguruko akordio batera ailegatzea baztertu du gobernuaren proposamenari osoko zuzenketa bat aurkeztuz. Gasteizko ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17 arte atzeratu da. Udal gobernuak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeekin akordio batera ailegatzeko tartea dagoela uste du. Gobernuak tasa, prezio eta zerga batzuetan 3ko igoera orokorra egin nahi du eta hondakinen zergarako 10% igoera planteatu du. Ondasun higiezinen eta ibilgailuen gaineko zergetan hobariak ere planteatu ditu. Azken hauek kotxe elektriko eta hibridoentzat zuzenduak. Proposamenarekin aurrera egin ahal izateko, oposizio talde baten aldeko bozka behar du gobernuak gutxienez. Talde guztiek proiektuari zuzenketak aurkeztu dituzte. EH Bilduk gobernuari akordioetara ailegatzeko borondate falta egotzi dio, eta 2,2% igoera orokorra hobariak eta kenkariak planteatu ditu. Elkarrekin Podemos taldeak fiskalitate berdearen bidean aurrera pausoak ematea proposatu du. Edukiontzi marroia irregularki erabiltzen dutenentzat 10%ko hobariarekin besteak beste. EH Bilduk proposamen fiskal bat egin du udalaren ahalmen ekonomikoa indartzeko defendatzen dugu. Herritarren egoera hobetzeko neurri eta kenkari fiskalez gain. EH Bilduk arduraz eta interes orokorrari eta herritarren ongizateari lehentasuna emanez jarraituko du lanean. Ese esfuerzo que realizan nuestras vecinas y nuestros vecinos al reciclar tiene que verse reflejado en las ordenanzas fiscales mediante una recompensa y entendemos que para que se vaya extendiendo esta práctica lo que necesitamos es que también haya bonificaciones.
PPek bere aldetik udaltasa eta zergin jaitsiera orokorra proposatu eta proiektuari osoko zuzenketa aurkeztu du. Ordenantza fiskalen inguruko eztabaida urriaren 17an, asteartean, egingo da Gasteizko udaletxean. Arabatik Gipuzkoara Foru Aldundia abeltzainekin bildu zen atzo beste behin gaixotasun hemorragiko epizotikoak izandako eragina aztertzeko. Iñaki Goenaga Gipuzkoako enbako presidentearen arabera, Aldundiak 890 kasu baino gehiago zenbatu ditu orain arte lurraldeko 315 etxaldetan. Eritasunagatik hildakoak eta sakrifikatuak ere ohi baino gehiago dira. Hala, atzoko bileran Aldundiak abeltzainei adierazi zien akabatutako ganadua diruz konpentsatzeko asmoa badutela. Aldundiak gaur emango ditu diru laguntzei buruzko xehetasunak, baina baserritarrek uste dute beharrezkoa dela galerak konpentsatzea. Izan ere, Garikoitz Zabal Gipuzkoako eneko presidentearentzat sektore estrategikoa da abeltzaintza eta uste du halako egoera zaietan ezinbestekoa dela laguntza. Gauzak horrela, Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak halaxe heldu dio gaiari goiz honetan entzun. Gainera behar duten denari erantzuna emateko prest gaude eta horretan gabiltza. Maila atzo bildu zen eta okerrez balimanago datozen orduetan horren inguruan informazioa emango dute, beraz ez eta aurrea hartuko, baino kezka egon badago eta kezka horri aurre egiteko baliabideak bideratzen ari da Gipuzkoako Foru Aldundia eta batipat gertutasuna dauden kasuetan, kasuak ezagutzeko eta lagundu ahal izateko. Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua martxa hartzen ari da pixkanaka, zirriborroaren arabera 130 milioi euro inguruko aurrekontua izango luke. Hainbat herritar kexu dira ingurumenean eragin handia izango duela adieraziz. Aitzitik, Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak azpimarratu du gauzak ondo egingo direla Guggenheimekin eta Urdaibain ez dela ingurunea kaltetzen duen pausorik emango. Bizkaiko Foru Aldundiak legegintzaldi honetan lehen lerroan izango duen proiektuetako bada Urdaibaiko Guggenheim. Uniforme eman nahi diote datozen 4 urteetan, eta bai ala bai aurrera aterako dela ziurtatu du Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak. Adierazi duenez erronkatza dute arte eta natura bateratzea helburu duen proiektua definitzea. Aldundia jakitera eman duenez Guggenheim museoa zabaltzaren helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industriako kalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioa jarriz. Hitzarmena zehazten du ingurumen jarduketek 63.570 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarriko dutela. Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua martxa hartzen ari da pixkanaka, eta testuinguru horretan hainbat herritar kexu dira Guggenheim Urdaibain eraikitzeak kalte handiak eragin ditzakela nabarmenduz. Iritzi diote ingurumenean eragingo duela galera gehien proiektuak. Hor ikusten dugu proiektua izan daitekela gure biosfera erreserbarentzako suntsitzailea. Aitzitik Elisabete Etxanobe aldun nagusiak azpimarratu du gauzak ondo egingo direla Guggenheimekin. Urdaibain ez dela inguruneak kaltetzen duen pausorik emango. Zirriborroaren arabera 130 milioi euro inguruko aurrekontua izango luke Guggenheim Urdaibaira edatzeko prozesuak. Momentuz jakina da Bizkaiko Aldundiaren eta Espainiako gobernuaren artean 80 milioi euro gorde dituztela proiekturako, 40 milioi euro bakoitzak. Honekin Nafarrara salto, Salvadorren jokabidea arbuiatu dute indarkeria matxista ukatzagatik. Iruñeko berdintasun zinegotziak argutik kentzea exigitu dute, UPN eta PP ez beste talde guztiek adi. Iruñeko udaleko oposizioak Carlos Salvador berdintasun zinegotzia gaitzetsi du azken osoko bilkuran egindako deklarazio batzuengatik. UPN-eko zinegotziak ultraeskuinak erabiltzen dituen argudio berak errepikatuz, emakumeen aurkako indarkeria biologikoa dela eta ez estrukturala adierazi du. Bere hitzetan, gizonak violentoagoak direnez, horrek azaltzen du emakumezkoek pairatzen dutena. Gauzak horrela, oposizioak EH Bildu PSN Kontigo Zurekin eta Geroa Bairen bozketekin UPN-eko berdintasun zinegotzia gaitzetsi egin du indarkeria matxista ukatzeagatik. Nosotros creemos, señor Salvador, que es hora de rectificar
es hora de que pida disculpas por esas afirmaciones, que las retire y que, en fin, yo creo que también es un buen momento para que UPN haga una reflexión y ponga al cargo de este área a una persona más adecuada para dirigir estas políticas. Por un lado, muestra su desprecio hacia el marco conceptual sobre el que se asienta toda la normativa en materia de violencia hacia las mujeres. Y por otro, deja claro, por si alguien tenía alguna duda atendiendo al histórico de sus intervenciones en diferentes cámaras y espacios, su posicionamiento respecto a esta violencia, que usted entiende que no necesita de adjetivos porque es más fácil decir que está en contra de todas y ya de paso mirar para otro lado. Cristina Ibarrolaren gobernuaren aurkako beste gaitzespen bat, eta honekin hirugarrena. Javier Labairu eta Maria Caballerok jasotakoaren ostean. Egun eskas pasa dira, aginte makila hartu zuenetik, eta jada, polemika eta gestio kaskarra izan ditu hizpide behin eta berriro. Espainiako gorteen osaketari begira ordea, EAJko Espainiako Kongresuko bozeramailea Aitor Estebanek ez du ezagutzera eman zein eskaera jakin egin dizkion Pedro Sánchez PSOEko Espainiako presidente gaiari bien arteko bileran, baina onartu du gaiak zerrendatuak daudela jadanik, gai bakoitzak bere zenbakia duela, eta gai horiek estatuaren eta Euskadiren arteko hartu emanen ingurukoak direla batetik, eta gai ekonomikoak ere badirela bestetik, hizkuntza eta kultura alorra ere, aipatu zuen atzo negoziazio mailan dauden gaiei erreparatzean, baina Estebanek ez zuen zehaztapen gehiagorik eman nahi izan, alferrik ikusten duelako hedabideetan hori buruz hitz egiten hastea. Gelditu gara, hurrengo asteetan, batzartzeko eta gauzak zehazkiago eztabaidatzeko. Ikusi dut, midoren baten agertu zala Eusko Alderdi Jeltzalearen baiezkoa emonda egoala eta PSOEak eukala, hori ez da horrela. Ondino gauzak eztabaidatu behar ditugu. Abia puntua jarri dugu, badirazi dutzegun undik nora joango diren, baina ondino eztabaidatu eta zehaztu behar ditugu. Ia 3 urteren ostean heldu da albistea, ireki egingo dituzte mugetako 4 bide, Hendaia eta Irun arteko oinezko zubia, eta Aldudeko Izpegiko eta Larraineko pasabideak urriaren 30an izango da irekiera. Frantzian egiten ari diren munduko errugbi txapelketa bukatzean Pirinio Atlantikoetako prefetak esan duenez. Dena den, prefetak gehitu du pasabide horiek irekitzeko erabakia hartu dutela, lurreko patrulla gehiago izango direlako, eta Frantziako eta Espainiako poliziek horretarako lankidetza abiatu dutelako. 2021ko urtarrietik daude itxita pasabide horiek ofizialki, legez kanpoko migrazioari eta terrorismoari aurre egiteko. Pirinio Atlantikoetako prefeturak mugetako 8 pasabide esteko agindua eman zuen orduan, itxita jarraitzen dutenak dira 4 horiek. Euskal presoen aferari helduta ere bada berririk. Asier Oiartzabal Euskal presoa lan emezandik martutenera leku aldatu dute. Oiartzabalek 22 urte daramatza espetxean, etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Asier Oiartzabal Euskal presoa lan emezango espetxetik Okzitaian 230 kilometrora dagoena martutenera leku aldatu dute. Oiartzabal 2001ko iraiaren 27an atxilotu zuten Akizen eta ordutik preso dago. Andoaindarrak Saint-Maureko espetxean Frantzian 680 kilometrora dagoen kartzelan bete zuen zigorraren zati bat, baina 2018ko ekainean leku aldatu zuten lan emezanera. Egun espetxe hartan 9 euskal preso daude. Eta orain jarraian kulturarloko gaietan murgilduko gara, izan ere Koldo Otamendi musika zuzenan saioko gidariarekin egingo dugu bat. Orain gaurko eguneko atal berriak zer dakarren ezagutzeko. Kaixo, Koldo? Kaixo, egunon. Tira, ostegunero legez hitzorda dugu gaur gauean, 10etan pantailen aurrean musika zuzenean saioa ikusteko, zerekin topatuko gara?
Gaurko saioan aira egitasmoa ezagutuko dugu, PRMUSP musikariak idatzen duen egitasmo berria, eta giro elektroniko eta herri kantagintza murgilduko gara saioan zehar. Izan ere, aspalditik dabil Peio musika ez denan, ez da Koldo ordea, aira da bere bakarkako lehen egitasmoa nola iritsi da sortzera edo tira ez, zein da bere orain arteko ibilbidea? Peio ezaguna da iparraldeko musika eszenan, Donibane Ziburuko gaztetxean bada musika elektronikarekin lotura duen kolektibo bat, Moimoim kolektiboa, eta bertako kide da, eta urtea daramatza musika eszena horretan gauak araitzen bere musikarekin, ez? Eta bere ere Mailu taldeko kidea ere bada, eta beste hainbat proiektuan eritu izan da musikari bezala. Airarekin bere bakarkako lehen egitasmoa dela esan dezakegu, kasu honetan ere lehen aldiz ekin dio abesteari, orain arte beti ere teklatuen atzean eta izkutatu izan delako horratzeko parte horretan, eta egitasmonekin frentean jarri da, eta berak konfinamendu garaian sorturiko kantu batzuak topatu aldira argitaratu duen Laupa Bortzaire txiki izeneko disko honetan, eta disko hori ezagutzeko elkartu ginen berarekin, Pagolategian, atzean duzuen etxe horretan, Lartzabalen, eta gaur egun, bere ondoan duen banda lagun, kantu batzu jo zizkigun, eta proiektu inguruan aritu ginen luz eta zabal. Eta nolakoak dira kantu horiek? Diskonen zutabea, oinarri nagusia, aintzinako bertso batzu dira, Aita Donostiak idatzitako melodia batzutatik abiatu zen pixkat jostatze, eta beste hainbat artista, iparraldeko idazlea gehien bat, herri kantagintzan, kantatzen zina abestiak zutabe, eta bera gainetik hasi zen samplerak sartzen, sintetizadoreak eta beste elementuak, eta egitasmo honekin egin duena da kantu zarrei jantzi berri bat jarri, ez? Horrela entzinako kantuak, kapela kantatzen ziren kantu zar hoiei, bestelako jantzi bat jarri die, modernoagoa, gaur egun erabiltzen diren musika tresna lagun, baino beti ere aintzinako melodio horiek, aintzinako zurdur hori mantentzen, ez? Eta disko polita osatu du, 5 kantu dira, ordu erdiko iraupenean, ahotsek garrantzi handia dute, baina azpiti dauden baseak eta oso garrantzitsua dira ere. Beraz, guztia guaintzat hartuta, sartzen dira gogoak zuzenean Peio ikusteko, ez dakit aurki horretarako aukerarik izango dugun. Halaxe da, zuzenekoak egiteko aukera ezberdinak planteatzen ditu Peio, alde batetik bera bakarka aritzen da, teklatuak, sinteak, samplerrek da bestelakoekin, eta gero ere banda baten laguntza zere aritzen da, lauko, bosko, edo soikote formatuan segun lekua eta tokia. Kasu honetan, neurrian zehar bi emanaldi hitzartua ditu Peiok. Asteburu honetan Donostian egiko da, Tabakalera gunean, larun bat atxaldez, eta urriaren 20ean Azparnen hariko da kontzertu eskaintzen ere. Amaitzeko, azaroren 4ean Donostian hariko da, Kutitxi izeneko jaialdian, balio dute kolektiboak antolatutako jaialdi berrean, eta oraingoz, hiru horiek dira, Peio eta Ari egitasmoa ikusteko aukerak. Ondo da, Koldo, guzti hau jakin da, ez du baitzakerik ostegun honetako saioa ikusteko, aipatugunez gaueko 10etan, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Sorlekua utziz geroz ondiko primavera
ikusten duzu goizean. Argia hasten denean, menditxo baten gainean, menditxo baten gainean. Etxetik pillo haizin txuri bat, lau haitz ondoren erdian. Saku xuri bat atean, iturriño bat aldean. Han bizi naiz ni bakean, han bizi naiz ni bakean. Amabiterdiak pasata iritzi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iker Casanova, EH Bilduren bozeramailea Bizkaiko batzar nagusietan. Kaixo Iker, eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Beno, Fortuna handien zerga indarrean jartzeko lehen urratsak eman dituzte, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek. Nola hartu duzu proiektua? Atzo iragarri genuenez, gaizki hartu dugu, nola ez. Azken finean, zerga berri honekin aukera bat zegoen, gure zerga sistemaren alde bat aldatzeko eta diru bilketa handitzeko, hain zuzen ere gehien daukatenen kontura, eta oso norabide egokian planteatuta zegoen, baina EAJak zerga honen potentzialidadea desitxuratu du guztiz, eta azkenean bihurtuko du tresna antzu bat. Dagoeneko hemen existitzen da ondare zerga, estatu mailan zerga berri hau jarri zen toki batzuetan ondare zerga kenduta zegoelako eta beraz kasu horietan ordezkatuko luke, eta oraindik indarrean zegoen ondare zerga, zerga estatal berri honek aukera ematen zuen tipoak aldatzeko, hau da zerga igotzeko. Zerga igotzeko aberatzei, azken finean ordaintzen da 3 milioitik gora, gutxi gora bera. Beraz, ikusten genuen, aukera bat zegoela diru gehiago biltzeko eta baita ere pedagogia fiskala egiteko, zergatik. Azken finean, behin eta berriro esaten ari gara, fiskalitatea, progresibitatea esan behar duela, baliabide gehiago behar dituztela administrazio publikoek eta baliabide gehiago horiek etorri behar dela ez duzen ere, baldintza ekonomiko hoberen dauden personen partetik. Beraz, EAJak egin duenarekin, galdu ditugu bi aukera, alde batetik diru bilketa hobetzea, ze azkenean gauzak gutxi gora bera daude moduan geldituko dira, eta baita ere fiskalidadean pedagogia egokia egiteko aukera bat gizarteari begira proiektatzen, fiskalidade berri baten oinarriak zeintzu izan beharko ziren. Kontutan hartu behar dugu, reforma fiskal baten atarian gaudela, eta lehenengo urratsa hau baldin bada, beldur gaude, etorriko dena ere hildo beretik jungo den. Hau da, aberatzen aldeko fiskalidadea, eta azkenean azaleko aldaketa minimo batzuk egitea, baina benetan herri honek behar du reforma fiskal sakonari aurre egin gabe.
Aukera bat galdu da beraz, eta zein da orduan lurralde bakoitzaren egoera? Bueno, batzar nagusietan indar harreman ezberdina daude. Bizkaian gehiengo osoa dauka gobernuak, EAJak eta PSek osatzen duten gobernua, beraz horra ingo dute, zenbakiek albidetzen duten, hau da, suposatzen da, aprobatuko dutela foru araua aurkeztuten moduan. Baina beste 3 lurraldetan ez, beste 3 lurraldetan behar dute norbaiten babesa. Argi dago PPek ez duela emango, printzipioz zerga honen kontra dagoelako, zaila da, Podemosek ofizialki azken hitza esan ez duten arren, zaila da hau bestea gure arrazoi berberengatik eta EH Bilduk atzo iragarri genuen moduan gauzak horrela ez dugu babestuko eta gure ezezkoa edukiko dute. Beste gauza da negoziazio bat irekitzea eta aukerak emotea jatorrizko proposamen hau moldatzeko, kasu horretan gu beti bezala prest egongo ginateke negoziatzeko, baina argi daukagu zerga honek balio behar izan duela fiskalidadea areagotzeko gehien daukatenen artean. Kontutan hartu behar dugu ondare zerga EAen ordaintzen dutela 17.000 persona. Hori da hitz egiten ari garena. Eta EAJak aurkeztutako proposamenarekin bakarrik gehiago ordainduko lukete 300 persona inguruk. Orduan 16.700 aberatzek gauzak dauden moduan ikusiko lukete. Eta beraz, horre egingo dugu indarra, estatuaren aldaketak ahalbidetzen dituen tipo berriak ezartzeko, eta beraz, ondare zerga ordaintzen duten guztiei, fiskalitatea pizkat indartzeko. Atzo egin zenuten agerraldia eta aipatu zuen bezala EH Bilduk egineko kalkuluen arabera fortuna handien zergak 300 pertsonari eragingo die soilik eta proposamen honekin beratzek Espainian baino gutxiago ordainduko dutela salatu zenuten EH Bildutik, orduan interesak badaudela honen atzetik esan daiteke. Dudari gabe, diru kontua ari gara eta ez dira normalean diru asko daukatenek eragiteko gaitasuna daukate eta ikusten dugu behin eta berriro erabaki estrategikoetan EAJak sektore hauen menpe gelditzen dela. Askotan entzun dugu Urkullu kritikatzea Madrilen Ayusok egiten duena, adibidez, ondare zerga zuzen ere kentzea eta horri Urkulluk arrazoiarekin deitu zion dumping fiskala, hau da, lehia desleala ondareak tokiz aldatzeko eta Madrilen erroldatzeko aberatzak diren persona horiek, ez? Dumping fiskal moduan deskribatu zuen eta Holanda, baina azkenean Urkulluk edo EAJak honekin egin nahi duena da gauza bera. Horregatik galdetzen genuen atzo, zer da Urkulluri azola zaiona? Dumping fiskala existitzea edo dumping fiskala beste batzuek egitea, ze beraiek aukera izan dutenean gauza berbera egiteko eskala txikiago batean egin duten, ez dute kendu zerga osoa, ez da Madrilen egiten den hain agerikoa, baina uko egin diote fiskalidadea berdintzeko eta beraz hemen pitin bat gutxiago ordainduko dute hemengo aberatzek. Beraz, uste dugu justu kontrako norabidean joan beharko ginateke. Fiskalidadea gai delikatua da, ezin duzu jarri nahi dituzun zergak, hori egia da, baina aipatzen genuen pedagogia norabide horretan, bai saiatu beharko ginateke berdindu edo pizkat gehiago ordaintzea hemen, ze gizarte moduan beste parametro batzuetan kokatu behar dugu gure politika fiskala. Urkullu aipatu duzu Iker, azken asteetan Urkulluk greba deialdiak oposizioarekin eta batez ere EH Bildurekin lotu ditu. Ez dakit horren inguruan zer duzuen esateko? Bueno, kanpainan zehar esan nion Urkulluri kalea falta zitzaiola, ez? Orain gaztek esatu moduan, te falta kai esan nion eta asko azerretu ziren eta hartutzarrek erantzun zidan, ez? Baina argi dago, horrelakoak esateko errealitatetik oso urrun egon behar da. Oso urrun, benetan gure herriko jendeak pairatzen dituen arazoetatik. Gaur ona gentozenean ikusi ditugu protesta ezberdina Bilboko kaleetan, ikusi ditugu ostalaritzako jendea, ikusi ditugu mekanerreko langileak, ikusi ditugu hezkuntzako edo unibertsitateko irakasleak 20 minututan Gran Biatik paseatzen. Horrek ez dio erantzuten inolako estrategia politikori, horrek erantzuten dio lan baldintza eskasei, enpresen arazoei eta sektore ezberdinek daukaten arazo larriei. Eta ez horiek lan gatazka, baizik eta edozein hiritarrak momentu honetan dagoen egoera ekonomikoaren aurrean ikusten ari da, nola bere zailtasun ekonomikoak areagotzen ari diren. Inflazioa dela, hipotekak direla, etxebizitza kontuak eta bar luze bat. Horregatik pentsatzen dugu oso kezkagarria dela Urkulluk horrelakoak esatea. Edo nahi eta gezurra esaten du, edo benetan sinesten badu, ez dakit zein izango den aukerariko txarrena, edo gezurrak esatea, edo benetan sinestea esaten duena. Ze oso larria izango zen horrelako azterketak egitea, ez? Eta gero, horren ondorioa da, ez bada ulertzen
kalea ez bada ulertzen gertatzen ari dena, jendearen gandik kezketatik hain urrun kokatzen badira, oso zaila daukate benetan erantzun egokiak emoteko, eta azken finean horrelako azterketekin berresten dugu aspaldi esaten ari garena. Ziklo politiko bat agortu dela herri hontan, eta EAJak ez bada jendea entzuteko, oso zaila daukate jendeari erantzuteko gaitasuna izatea. Eta grebe ez gabiltzala, Euskal Herriko mugimendu feminista azaroaren 30erako greba orokor feministara deitu du. Atzoko egunean sindikatuek greba registratu zuten Nafarroan, eta gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egin dute. Igandean, Berria egunkarian, Itsaso Atutzari egindako elkarrizketa bat argitaratu zuten, eta bertan Atutzak esaten zuen ez dagola grebarako arrazoirik. Bueno, ni ez naz mugimendu feministaren bozera maila, eta ez dagokin niri eta gizonoi ez dagokigu horre lidergoa edo bozera maietza eramatea. EH Bildu saiatzen da erakunde feminista bat izaten, saiatzen ari gara, porque badakigu gizarte osoan bezala gurean ere baudela oraindik inertzia asko eta patriarkatuaren zantzu asko, eta saiatzen ari gara horri aurre egiten eta erakunde feminista bihurtzen, eta norabide horretatik mugimendu feministaren zerbitzura jartzen gara. Azken urteotan, eta baita ere greba deialdi honetan noski, azken urteotan gure gizartean eman den aldaketarik importantenetariko bat izan da mugimendu feministak protagonizatu duena, iraultza feminista baten murgilduta gaudela esango nuke, prozesu dinamikoa da, ez da egun bateko kontua, eta, bueno, zorionez iraultza horren lidergoa ez da gokin niri, ez da EH Bilduri ere, baina ez da ere Itsaso Atutzari eta EAJari, ze bestela zain egongo inateke oraindik ezer egiteko EAJarentzat, inoiz ez delako garaia greba egiteko, inoiz ez dela momentua kalean egoteko, inoiz ez dela momentua protestatzeko, eta inoiz ez da momentua estatukua zalantza jartzeko, azken finean bereik estatuku horren partaide eta zutabe nagusietakoa dela. Baina esan dudanez, orionez, herri hontan daukagu mugimendu feminista oso indartsu eta aberatsa, eta beraiei dagokie estrategia planifikatzea, hor kokatute greba hori, eta gu bat egiten dugu zalantzai gabe dinamika horrekin. Hena ipatu zu, gaurko gunean hainbat greba deialdi daudela, mekanerreko langileek greba eguna dute, ostalaritzak greba eguna du, eta horrez gain EHUko langileek... Igual baten bat aztu dute, esan dut bakarrik Gran Bian ikusi ditudan mobilizazioak. Badute, baina gaur hilon protestak izan dira horienak adibidez. Eta mekanerra ipatuta, EH Bilduk Industria 5.0 plana aurkeztu zuen, mekanerrik itziera iragarri du, izatez ostalaritzak dio, enpresa ez dela bideragarri itziera hori zaiesteko, ez dakit zer egin daiteken, gaur adibidez mekanerreko langileek greba izateaz gain, Jaurlaritzako enplegu zelarekin bilera izan dute, ez dakit, zeo zer egin daiteke itziera hori eragozteko edo ez soilik mekanerrekoa, baizik eta industriaren alde zeo zer egiteko. Bai, eta mekanerren inguruan erantzun baino lehenago, aipatu nahiko nuke ere Laudion dagoen Glavista enpresare, momentu oso latzetan dagoena, espero dugu konponbide bat topatzea, azken finean enpresa horrek ere, Glavistak ere, badauka aukerak, etorkizunean irekita mantentzeko eta jarduerarekin jarraitzeko, baina negoziazio komplikatua dago multinazionalarekin, espero dugu konponbide bat topatzea. Eta mekanerren kasuan, oso kasu paradigmatiko baten aurrean gaude, enpresa berez ez dauka galerarik, enpresa da multinazionala handi baten partaidea, trokeleria da, Estelantis taldekoa da, mundu mailan dagoen autogintza talderik handinetako bat, igual Estelantis izena ez da hain ezaguna, baina horatzean dago Peugeot, Citroën, Fiat, marka ezberdinak. Enpresa berez lantegiak dirua ematen du, gutxi baina dirua ematen du, baina multinazionalak nahi duena da kosteak aurreztea eta produkzioa Txinatik ekartzea. Orduan, nolaiteko deslokalizazio baten aurrean kokatzen gara eta multinazionalen jokaeraren enegarren adibidearen aurrean. Ez da dirua galtzen, baina gehiago irazi nahian, 140 pertsona kalera bota nahi dute. Gu kontaktuan gaude, komitearekin, bertako bai Urdulizeko alkatea eta ingurutako EH Bilduko alkate guztiek bere prestutasun osoa eta laguntza osoa eskaintzen diete langilei, eta EH Bildu bezala bitartekaritza lanean gaude, bai instituzioekin, bai beste eragileekin,
asmoarekin, konponbide bat bilatzeko asmoarekin. Bi aukera daude, edo trokelgintza jarduera mantentzea, edo transizio bat egitea, beste eredu batera, hor dago lantegia, instalazio batzuk, langile kualifikatuak. Gaur egun industria munduan langile kualifikatu falta badaukagu, paradogiko bada ere, orduan pensatzen dugu lantegi horri konponbide bat eman behar zaiola. Bai, jarduera mantenduta, bai, beste jabe berri batekin, jarduera berboldatuta, baina ezin duguna onartu da, gainera, hainbeste desindustrializazio prozesuak pairatu dituen eskualde batean, Uribe Kostan hain zuzen ere, beste jarduera industrial potente bat galtzea. Beraz, gure konpromiso osoa langileak laguntzeko eta konponbidea bilatzeko. Bainatozke ez gabiltzela, ambulantziako langileak greban daude eta atzoko egunean ertzaintza euren kontra gogor oldartu zen. Bai, eta ez da lehenengo aldia, batzuk esaten dute obsesionatuta gaudela, edo ertzaintzak egiten duen guztia kritikatzeko joera daukagu, eta ez da horrela, gu kritikatzen dugu ertzaintza, beste edozein instituzio bezala, ematen du herri honetan, dana kritikatu daiteke ertzaintzaren jarrera izan ezik. Gu ikusten dugunean ertzaintza bere lanean muga gurutzatzen dituela eta onartezinak ez diren jarduera bortitzak egiten dituela. Ez dakit ze arrisku maila izango duten ambulantzietako langileak. Uste dut, persona askoren bizitza salbatu dituztela zuzenean, ez dakit zer egongo zeiren egiten, hain bortizki erantzuteko ertzaintzaren partetik, eta uste dugu horren atzean dagoena da, ondino funtzionatzeko molde batzuk txertatuta daudela instituzio horretan, eta uste dugu lan poliziala egin daitekela langileen kontra gehiagizko bortizkeria erabili gabe, eta ez da egun bateko kontua, eta ia sistematikoki errepikatzen diren arazo bat, beraz uste dugu hori konpondu egin behar dela, eta praktika giza eskubidekiko eta langileen eskubidekiko errespetuzko praktikak indarrean sartu behar dira derrigorrez ertzaintzan. Bestaldeik, kurso politikoa hasi da dagoeneko, baita ere aldundikoa ere, eta herritarren arazoei erantzuteko gai ez den EAJ agortuaren eredua aurkeztu duela EAJak ohartarazi duzue EH Bildutik, izan ere, Bizkaia denontzat planaren inguruan egindako irakurketa da hori. Bai, nik uste dut plan horretan islatzen dena da Bizkaiko EAJaren momentuan daukan ezaugarrietakoa da, ez? Kanpaiak entzun dituztela eta literaturan saiatzen ari da terminologia berritzen, baina muinean betikoa eskaintzen digute. Ze azken finean, mahai gainean daukagun erronka EAJarentzat oso zaila da. Aldaketa lideratzea. Eta beraiek aldaketa ukatzen dute, beraiek alderdi oso konservadoreak dira, eta gaina pensatzen dute gobernuen papera ez dela lidergo estrategikoa garatzea. Hori eragile ekonomikoi batez ere egokitzen zaiola. Beraz, mahai gainean baldin badaukagu transizio energetiko bat egiteko beharra, transizio ekologiko egiteko beharra. Aberastasunaren banaketan aldaketa sakonak emotea, aldaketa feminista, eraldaketa feminista, eta bar luze bat, eraldaketa prozesu sakon batzu eta murgilduta baldin bagaude, eta gure deialdia baldin bada gobernu sendo batek prozesuik lideratzea jendearen mesedetara jartzeko, bestea jendearen gainetik pasatuko dira, EAJak ez du ulertzen kontzeptualki hori egin behar denik, eta saiatzen ari da, esaten nuen moduan, zertzelada berde batzuk edo feminista batzuk jartzea literaturan, baina azken finean, muinean eta proposamen zehatzetan jarraikortasunari edo jarraikorkeriari ekiten diote, ze beraiek ere aldarrikatu dutenez, kontinuismoaren ikurra altzatu dute eta lehendik zauden proiektuei jarraipena emoteko mugatzen dira gutxi gora bera. Beraz, uste dugu, kezkagarria dela, ez soilik EH Bilduren ikuspuntutik, lurralde moduan, ikusi behar du orain tren batzuk abiatzen ari direla eta tren horiek bai ala bai hartu behar ditugula. Eta gobernu honekin ez gara garaiz helduko geltokira eta tren horiek eskapatuko zaizkigu. Eta horrek ze suposatu dezake, adibidez gure ekonomia, gure industria, gure ikerkuntza sistema, baita ere gure kohesio sozialan, erronka demografikoaren aurrean, asatea, eta hori oso arriskutsua da. Beraz, transizio momentu honetan uste dugu, uste genuen, eta horrela proposatu genuen hauteskundetan, Bizkaia behar duela lidergoa hartuko duen gobernu berri bat. Zoritxarrez, hiritarrok beste alderdi batzuk aukeratu dute, hori dudari gabe onartzen dugu, baina oso kezkatuta gaude, eta saetuko gara oposiziotik ere, paper proaktibo bat betetzen, azken finean, hau ez da alderdi bat edo besteren erronka, izik eta lurralde honen erronka, eta pensatzen dugu oso garrantzitsua dela hor egotea.
Eta EAJaren proiektu ez, Guggenheim Urdaibai proiektua aurrera doa, Guggenheim Urdaibai esto plataformak gogor kritikatu du proiektu hori, eta Elisabet Etxanobek bitartean adierazi du bai, ala bai, aurrera aterako dela proiektu hori, eta gaina horrez gain Etxanobek berak, adierazi du biosferan ez duela kalte egingo eraikinak edo proiektuak. Zer duzu esateko horren inguruan? Esan genezake, proiektu honen inguruan biltzen direla aipatu ditun EAJaren gaitz guztiak, ez? Ekologia aipatzen dute, baina gero biosferaren erreserba den toki batean egin nahi dute museo bat, eta ez da zoiek inpaktu zuzena. Nola jungo da jendea museo hori ikustera? Zenba milaka persona jungo dira egunero museo hori bizitatzera? Eta nola desplazatuko dira bat, segurazki, garraio pribatuaren bidez, errepideen saturazioa ekarriko dute, dagoeneko batez ere udaran, oso densitate, oso trafiko fluxu intentsuak dituen zonalde batean. Beste aldetik enpleguaren ikuspuntutik, danok aldarrikatzen dugu industria, baina ikusten da apostua zerbitzuak eta turismoa direla, ekologia aipatzen dute, baina justu Bizkaian dagoen biosfera erreserba bakarrean naturaren indarra eta baliatzean oinarritzen den eskualde proiektu bat gauzatu ordez, etortzen dira arrakasta zaharra errepikatuko borondatearekin, ez? Garai batean uste dute Guggenheim ondo atera zitzaiola, eta pentsatu dute hemen arrakasta hori errepikatu ditekela. Busturialdeak behar du hausnarketa sakonago bat, egia da arazoak dituela, egia da eskualdeak kanpoko inbertsioak ere behar dituela, baina egin behar du apostu integral bat, apostu sozioekonomiko bat, industrian aldeko apostu egiten dena, eta batez ere egin behar da eskualdearekin eta bertako jendea eta eragileekin elkarrizketaren ondorioz, hemen ondorioak kokatu dute prozesua baino lehenago. Norbaiti buruatu ditzain hor museo bat egin behar zela, eta horren badirudi, hau dela, bai ala bai, aurrera ihes egiteko zaiakera bat, ez? Goazen hitz egitera, goazen elkarrizketa sozial bat aktibatzera eskualde horretan, eta ikusiko dugu, igual museoren bat edo beste elementura bat egon behar du, baina guk uste du planteamendu sozioekonomiko integrala egin behar dela Busturialdearentzat, Bizkaiko beste eskualde guztientzat bezala. Eta etxebizitza legea indarrean dago, mozioak aurkeztu dituzte hainbat udalerritan, gune tentsionatuak izendatzeko, izan ere, Euskal Herrian, izan alokairuen prezio altua edo etxe utzen afera arazo larria bada, ez dakit mozio horiek aurkeztuta ere, irtenbidea eman gozaio arazo honi. Badakizue, hemen EAen badagoela honen inguruko bi jarrera, alde batetik etxebizitza legearen aplikazioaren aldekoak garenok, eta ez aldetik EAJ eta PP kontra daudela. Guk pentsatzen dugu lege honek tresna berriak eskaintzen dizkigula. Ez digu ezer kentzen, ez gaitu inbaditzen, ez da eskuduntzen galera bat kontrakoa. Tresnak eskaintzen dizkigute, lehen komentatu duguna fortuna handiko zergarekin bezala. Tresna berriak eskaintzen dizkigute. Eta gu pentsatzen dugu tresna horiek baliatu behar direla. Lehen aipatzen genuen ere EAJaren distantzia jendearen arazoekin, baina edozein elkarrizketatan, edozein pertsonarekin, etxebizitzaren afera agertzen da behin eta berriro arazo nagusietako bat bezala. Ez bada pertsona gazte bat arazoa ditula etxetik juteko, bada guraso bat, seme alabak etxean dituela ezin direlako emanzipatu. Eta gero ondorio demografikoak, emanzipazioen atxerapena, eta bar luze bat. Beraz, etxebizitzaren afera dago arazo sozioekonomikoen erdigunean. Eta guk pentsatzen dugu ausardiaren momentua dela. Horregatik, guk gehiengoa daukagun odal guztietan, baldintza betetzen badira, gehienetan betetzen badira, saiatuko gara, zonalde tensionatuak izendatzea, eta gero, beste instituzioi egokituko zaio, horren aurrean behar diren neurriak hartzea, alokairaren igoerei muga jartzeko. Hori da, eskuratu duen tresna berria, eta hori da EH Bildu aprobetzatzen saiatuko den tresna. Eta bukatzeko Iker, hauteskundeen ostean mapa politiko berria edatu zen, edo zabaldu zen Euskal Herrian, Bizkaian egia da, EH Bilduk ez duela nagusitasuna, hala ere aldaketa garaia aipatu duzu lehen, eta Bizkaian oposizioko indar batek inoiz edukitako indarrik handiena du, zehozer egiteko aukera badago, ezta? Bai, guk uste dugu, azken hauteskunden ondoren, Bizkaiko mapa politikoa aldatu dela, eta baita ere
plano psikologikoan, jendea Bizkaian politika beste modu batean ikusten du. Gu saiatu ginen hauteskundeetan gure emaitzarik onenak lortzen, eta lortu genituen, apostu hori egin genuen, baldintzak ikusten genitulako, bestela farol baten iraupena edo ikusten baduzu gero porrota daukazula, ez guk esan genuen inoizko emaitzarik onena lortzera goaz, ustegulako hortarako baldintza daudela, eta lortu genuen. Eta era beran koitu zen, kontrako norabidean EAJak sekulako kolpea jasan zuela. Beraz indarrak parekatu egin dira dezente Bizkaian, eta ezinezkoa zirudiena badirudi orain irudikatzen hasi dela. EAJ dauzka 23, gu dauzkago 15 ordezkari, eta Bizkaian lehia dago. Eta hori oso importantea da. Gainera pentsatzen dugu, hona etortzeko joerak mantentzen direla oraindik. Hau da, alde batetik EH Bilduren goranzko joera, ez dugu uste apaltasunez, baina, azterketa hotz baten ondoren pensatzen dugu gure goranzko joera jarretzen duela, eta EAJaren beranzko joera ere uste dugu mantenduko dela. Azken finean, lehen aipatu dugu, Urkulluk egindako analisi hoiek egiten jarraitzen badute, jarretuko dute jendearen gandik aldentzen. Eta beste aldetik EH Bilduk lortu du, lehenengo aldiz esango nuke, hainbat sektore berrien gana heltzea, eta agertzea espazio politiko eta geografiko batzuetan alternatiba bezala, eta Bilboko eta Bizkaiko hiriguneaz ari naiz. Beraz, uste dut, gure hazkunde potentzialidadea mantentzen dela, eta saiatuko gara zonalde berezi batzu, Bizkaia osoko, baina zonalde hiritar hoietako jendearen beharrei erantzuten jarraitzea, eta pensatzen dugu, aukera dagoela, duela 4 urte edo 3 urte edo iaz ezinezkoa zirudienan, ikustu dut perfilatzen hasten dela iruditegi kolektiboan, hau da Bizkaian posiblea dela Euskal Herria Bildu gobernatzea, dagoeneko 40 alkatetxa baino gehiagotan gaude, eta pensatzen dugu herrialde mailan ere hori posible izango dela. Eta azken kontutsu bat, ikasturte honetan Jaurlaritzako hauteskundeak izango dira, oraindik ez dakigu noiz izango diren zehazki, atzoko egunean adibidez Miren Gorrotxategik adierazi zuen, martxoan edo izan barko liratezkela hauteskunde horiek, data ez dute jarri, egia da, batzuek diote dagoeneko aurre kanpaina abiatu dela, ez dakite hauteskundei begira, nola ikusten duzun panorama, egoera, mapa politiko berria eraiki den honetan, aukerak baitu EH Bilduko? Bai, nik uste dut, azkenean, hauteskunde hauek helduko direla nolabaiteko jarraipen bezala ez eduki dugun ziklo elektoral intenso honetatik, ez? Eduki ditugu foru eta udal hauteskundea, gero estatu mailakoak, ez dakigu beste batzuk izango ditugun, denok espero dugu ez, baina aukera hori badago, europearrak ere egongo dira, eta nik uste dut ziklo politiko berbera dela, beraz baikor gaude, pentsatzen dugu lehen aipatu da moduan, joera oso zendo egonkortu direla euskal gizartean, arrokeriari gabe eta apaltasunetik, hiritarrek hori eskatzen dute politikan aritzen garenoi, apalak izatea eta lurrak, oinak beti lurrean mantentzea, baina apaltasun horretatik pensatzen dugu, konektatzen ari garela jendearekin, azken finean, ez da bolbora asmatzea, jendea behar ekonomikoak, behar soziala, behar laborala ditu, eta bilatzen duena gobernuetan da, babesa eta erantzunak. Eta baita ere, jendea badauka munduan ematen ari diren aldaketa hoien guztien aurrean, segurtasuna, baina segurtasun proaktibo bat, ez norbait prometitzea aldaketak egongo ez direnik, baizik eta edozein gauz aldatuta ere, gizartean antolatuko dugula babes sistema kolektibo bat, eta inoiz ez dela trenetik erorriko. Eta EH Bildu hori eskaintzen dio jendeari. Gobernu babesle bat eta erantzun sozial, gehiengoaren erantzun soziala gure praktika politikoaren erdigunean kokatzea. Eskaintzen dugu diskursoarekin, baina instituzio guztietatik ere uste dut jendea pertzibitzen duela hortango dela. Beraz, baikor gaude eta, etorriko dira hauteskunde horiek, espero dugu emaitza honak lortzea. Azken mezu horrekin bukatu beharra dugu, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Iker Casanova, EH Bilduren bozeramailea Bizkaiko Batzar Nagusietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur. Eta orain tarte bat, eta jarraian entzuliko gara eguneko sozialiarekin, orain arte. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen.
sorlekua utziz geroz ondiko tzala beharrez jenko ona urrik aldu ta beti neren igarrez primaderan hasi orduko arbolak estaltzen lorez soritxo bat heldu zaut beti nire egitik egalez. Ikusten duzu goizean argia hasten denean menditxo baten gainean menditxo baten gainean etxe tipillo hain zintxuri bat lau haitz ondoren erdian saku xuri bat atean iturriño bat aldean han bizi naiz ni bakean han bizi naiz ni bakean
Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ordu batak pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Zuine Rodriguez eta Joserra Becerra. Kaixo bioi eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan EHUko irakasleek eta ikertzaileek greba eguna dute. Sindikatuek emandako datuen arabera, jarraipena 85%koa izan da irakasleen kasuan eta ikertzaileen kasuan eta ordezkoen kasuan gainera adierazi dute handiagoa izan dela. Zuzenian joango gara, izan ere bertan kameraren bestaldean dugu Jon Azkune. Kaixo, Jon, entzuten gaituzu? Kaixo, bai, entzuten zaituzte. Greba eguna izan duzue gaur EHUn, protesta egin duzue dagoeneko, konta iguzu, zelan joan da? Bueno, oso arrakastatsua izan da, lehen ordutik, kanpusak ia hutsik egon dira, eta ostean Bilbon, Gasteizen eta Donostian egin diren mobilizazioak ere oso jendetsuak eta oso arrakastatsuak izan dira. Momentuz argitaratu diren datuen arabera, jarraipena altua izan da, 85% ingurukoa. Beraz, esandakoa, oso pozik gaude maitzekin. Joan Erastera egon zinen hemen gurekin, baina Jon, errepikatze arren, zeintzuk dira zuen aldarri nagusienak? Aldarriak ugariak dira. Beste alde batetik, ordezkoen baldintzak hobetzea, eta horretarako eskatzen duguna da jardunaldi osoan izatea. Hau da, ez onartzea, orain arte egon diren ordezkoen partzialitatea, 400 eta 500 euroko soldatarekin, eta gaur egun ezarri duten ordezkoen sistemarekin, zein eta, askoz jota, 850 euro irabaziko den. Horretaz gain, baita be, eskatzen duguna da, plantillak jende finkoarekin hornitzea, egon den erosahalmenaren galerari aurre egitea, eta unibertsitatearen orokorrean dagoen burokratizazioarekin amaitzea. Zuen baldintzak, lan baldintzak duintzea eta ez prekarioak izatea, azkenean salatzen duzue, rektoretzak EHUk egin duen usuari buruzko interpretazio murriztatzailea, ez dakite EHUrekin harremanak edo hartu emanik izan duzuen? Momentuz ez da inolako harremanik egon, dakigu EHUk adierazpen publikoak egin dituela, eta bere momentuan sindikatuekin eduki zituen harremanetan murriztu dira esatera, legea dela, legea aplikatu behar dela eta ez dela negoziatzeko inolako tarterik. Momentuz hori da dakiguna, horretaz gain, etengabe, prentzan, irratian, telebistan, errektoreak egiten dituen adierazpenak aintzat hartuta, dirudi ez dutela negoziatzeko borondate handirik egia esan. Negoziatzeko borondate eza zalatzen duzue beraz, gaurkoan greba eguna izan duzu, imaginatzen dut oraindik grebaren valorazioa egin behar duzuela, hala ere borrokan jarraitzeko asmoa duzue eta ez dakit beste grebaren bat aurrikusten duzuen. Gure helburua noski ez da borrokan jarraitzea, gure helburua da gure lana era duin batean egiteko baldintzak izatea. Hortaz, EHUk bere jarrera aldatzen baldin badu eta neurriak hartzen baldin baditu, ez da beste mobilizaziorik egongo. Hala ere, ez badu jarrera aldatzen, egin dituen adierazpenekin jarraitzen baldin badu, ziurrenik aurrerantzean ere mobilizazioak egongo dira eta ziurrenik greba gehiago ere egongo dira. Hala ere, goiz da momentuz horrelako aurreikuspenak egiteko. Oso ondo, Jon Azkune, eskerrik asko beste behin ere gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei.
Bueno, jo nentzun dugu, izan ere, zaratzen dituzten bat kontu, baina horin artean badago, EHuk ustoari buruz egindako interpretazio murriztatzailea, ez da? Izan ere, interpretazio horrekin, ordezko langileek soilik klaseak emango dituzte, ikerkuntza ez da aintzat hartzen, eta hori dela eta, besteak beste, 8 euroko soldatak eskaintzen ditu ordezko langile horiei EHuk. Bai, ez da, saldu behar da pixkat, nik uste unibertsitatearen egoera zein da, egia da, Espainiatik datorren lege honek gauzak aldatzen dituela, bai, zuzendaritzatik, bai, dekanatzotik esaten da, ezin dela legea bete behar dela, baina legea interpretatu daiteke malgutatzunez jokatu daiteke, eta nik uste errektoreak ez dakala, eta Joneko ondo azaldu du borondatea. Zer gertatzen da? Hementxe 8 euroko soldata dakagu, justuki, jadanik 8 euroko soldata ez da bat ere duina, ez? Eta zergatik sortzen da? Ulertzen dalako unibertsitatean karrera akademikoa egiteko edo zer gauza balio duela, ez? Zu karrera akademikoa egin nahi duzu, orduan egingo duzu, eta zein dan lanbaldintzak berdin du, ez? Orduan, badirudi zoik egin behar dituzula klaseak, eta klasetik kanpo geratzen den guzti hori debalde eta amorez egin behar dezula. Eta zer da guzti hori? Bada ikerketa, askorentzako ikerketa da erdigunea, gero entzuten dugu behin baino gehiagotan, ez? Lehendakariari esan zein importantia da Euskal Herriako ikerketa, baina ikerketa hau ikusita ez da ordainduko. Debalde eta doainik egiten da, ez? Eta debalde eta doainik egiten dena da militantzia, ez lana. Ez? Eta hau esan behar da, eta hau lana da, ez? Eta gero egia da, unibertsitatea ere, eta honek oso ondo azaldu du Jonek, ez? Burokratizazio prozesu oso haundi bat daka, ez? Irakasleak eta ikerlariak urduak eman behar dituzte, kudeak eta lanak egiten, eta hori ere, berriz ere, debalde eta amore, ez? Hau da, gure ikerlari eta irakasleen egoera, alde batetik, baina gero bestaletik ikusten nahi gara, ez? Unibertsitate beraren prozesu privatizatzaile bat sustatzen ari dela, ez? Orduan, badaukazu zure estafa den hori, eta zure estafak duen kondizioiek alde batea utzi, eta negoziazio bat izten, eta bestetik ari zera fomentatzen enpresen zarrera unibertsitatean, ez? Orduan, nik uste hemen dagoena da, eredu oso zehatz bat, ez? Enpresak nahi ditugu unibertsitatean, baina langileak ez ditugu nahi, ez? Orduan, nik uste argi eta garbi zentzu guztia dakala greba, datuak erakusten dugu, ez? Segimendua oso handia izan da, beraz, eta segimendua izan da handia, bai ikerlari eta irakasleen artean, baina baita ere afekzioa ez duten beste langileen artean. Beraz, elkartasun molde hori badago, ez? Eta ikusi beharko dugu, ze puntura arte hau eragina dauka dekanatoan eta errektore zuzendaritzan, zen olako gauzengatik, igual, Eba Ferreirak zerbait esan beharko du, ero atzera pausu bat eman beharko du, ikusiko dugu, zen badirudi ez direla geldituko eta eskerrak gaina. Aspalditik EHun ikusten da nola irakasleen eta ikerlarien artean badaudela tarte grisak edo, eta orain Zurinek esan duen moduan gauzak legeztatu dira estatu mailan, ikerlarien lan baldintzak eta ikertzeko baldintzak edo, baina tarte gris horietan eta legeztatuta egon arren, EHun, hau da, unibertsitate publikoan gauzak arautu behar dira. Eta arautzen ez diren bitartean, interpretazioak hor daude, interpretazioak dira nagusi eta interpretazioak beti dira EHuren alde eta inoiz lan baldintzen alde edo langileen alde. Hori da, buelta eman behar dioguna, ze kalitatezko unibertsitate publikoa behar badu eta nahi baldin badugu herri bezala, sustatu behar dugu EHU edo unibertsitate horren langileen eskaerak egoera horiei gutxienez egoera horiek duinak izateko. Eta 800 euro
orain gaur egun ez da soldata duin bat, ez ja karrera akademikoa izateko, baizik eta, ezer ez egiteko, bai? Orduan ikuspuntu horretatik, ikusiko dugu, baina EHUko interpretazioak bestelakoak izan behar dira, ze orain arte izan duguna onartezina da, ez langileentzat, ez gizartearentzat. Gero jarrituko dugu greba deialdiekin, baina EHU aipatu dugula, hezkuntzaren gaiain sartuko gara. Izan ere, No Phone Challenge proiektua martxan jarri zuen Telmo Lazkanok, laugarren DBH-ko ikasleen artean, eta ikasle gehienek onartu zuten proiektu hori, eta helburua zen mugikorraren erabilaren gaineko hausnarketa kritiko bat egitea, eta sare sozialekin harreman osasuntsu bat eraikitzea. Eta gaiari heltzeko, zehazki, Telmo Lazkano bera dugu pantailaren beste aldean. Kaixo, Telmo? Egunon. Aipatu dugu, ez? No Phone Challenge proiektua martxan jarri zenuen. Zeintzuk izan dira proiektu horren ondorio nagusienak? Ondorio asko izan ditu, ez? Pertsonalki eta maila profesionalean aintzat hartzekoak, ez? Baina, esango nuke, lehenengo ikasketa izan dela, ikustea, ez? Nerabe hauentzako mugikorra, tresna soil bat baino gehiago dela, ez? Eta beraien autoestima, balore eta identitatea oso lotuta dagoela, pantaila txiki hortatik datozen bizipenen arira, ez? Izan ere, azken batean, algoritmoek gure bizitza baldintzatzen dute, nola baldintzatzen dute zehazki algoritmoek gure bizitza? Hor, nire ustez behintzat, baldintzatzen dute gure ezagutza edo ez ezagutzaren baitan. Hau da, ezagutzen badugu, ez, mugikorra edo batez ere bertan diteun aplikazio batzuen nondik norakoak, nik uste, logika algoritmiko horren eragina izango dela, izango ez horren indartsua, ez? Baina juten bagea, ez ezagutza batetik, izango gara erabiltzaileak baino gehiago erabiliak. Nere enpresaren helburua da, norbanakoen arreta alik eta denbora gehien mantentzea, eta horretarako teknika psikologiko eta teknologikoak erabiltzen dituzte, eta teknika horiek albondorioak badituzte, imaginatzen dut albondorio asko izango direla, ez dakite baten bat azaltzerik duzun, Telmo? Hor nik bi alde nabari ikusten ditut, ez? Alde batetik dator erabilera beretik, ez? Kontsumo horrek zer nolako eragina sortzen duen erabiltzailearengan. Gauza asko landu ditzazkegu horta, baina nik uste gaur egun adibidez gori dagoela pornografiaren kontu hau, ez? Nola 9 urtetara jaitsi den lehenengo kontaktu hau, eta ez da zerbait bilatua izan, baizik eta aurkitu egin dute sarean, hau da pop-ups eta bannersen bitartez ikusi dute eta sartu dira, ez? Eta, pornografiarekin kontaktu oso goiztiarra hau, gero ditu ondorio lazgarri batzuk, nik uste lehen behi golpean pentsatu ditzazkegun kontu ez gain, sexuaren inguruan izan eratu ezaketen idei ez gain, azkenean psikologo eta psikiatra gehienek jotzen dute kausa nagusi gisa, berdinen arteko bortxaketen handitzearekin, ez? Lehen kontaktu oso goiztia arrau. Baina bestetik, ez, nik uste baita kontutan hartu behar duela, kontsumo beretik aratago jota, ematen badute, 5-6 ordu telefonaren aurrean, ez, garbi dagoena da beste zerbaitetan ez dutela ematen, ez, denbora hori, eta nik uste bertan atentzio jarri behar dugula, ez, nola gure arteko harremanak zauritzen ari diren, eta inoiz baino bakartiago sentitzen ari direla, ez, gaur egun nerabeak, eta orokorrean, norbanako bakoitzak izartean, eta baita ere, inguruarekin, naturarekin kontaktua, kirola, lokerro eta gutxiago egitea adibidez, ondorio nabariak dira, ez, mugikorraren erabilera sutsu honen ondorioz. Orduan, nik uste oso modu holistiko batean tratatu beharreko gaia dela, eta agian hor irakaskuntzan inguruan ari zaretenez, igual maila kognitiboan ere aztertzea ondo legoke, eta nik esango nuke
mugikorraren erabira sutsu honek eta horren goiztiarrak, hiru mailatan, batez ere hiru mailatan duela eragin nabaria. Eta hau hezkuntzan oso argi ikusten dugu, ez? Alde batetik hizkuntza bera eta euskera batez ere, hizkuntzan gaitasun gabezi oso handiak ikusten ari gara, bigarren hezkuntzan, lehen hezkuntzan baita ere. Eta honek zer nolako lotura duen mugikorrarekin ikusteko, nik uste adibidea jartzea dela egokiena eta izango litzateke hasieran lehen hezkuntzan, haur hezkuntzan baita ere, nola ikasten dute gure gazteek edo pertsona orok, ez? Hizkuntzaren ezaugarriak edo gaitasunak, batez ere gure erreferenteekin kontaktua izan, ez? Gure gurasoekin, eta gero baita ere, noski irakurtzerakoan. Hau da, zer gertatzen da mugikorrarekin, umea mugikorraren aurrean badago, ez? Eta gurasoak baita ere, kontaktu hori geroz eta urriagoa dela, geroz eta pobreagoa, eta beraz hizkuntza bera ere, zaurituta, agertzen da zentzu horretan, eta bestetik ez da irakurtzearen kantitatea murriztu, ze WhatsApp bat irakurtzen da berdin ez, baina bai kalitatea, ez da berdinan bertatik irakurtzen ditugun kontuak, edo liburu baten bitartez irakurko ditugunak. Eta hizkuntzaren pobretze honekin, baita ere espresioa eta bertan sartu daitezke, beste bi adar ditugu eta dira motivazioa eta atentzio gaitasun gabeziak. Motivazioa zentzutan ulertu behar dugu, mugikorra azkenean guztia dela, baina guztia da orain. Ez dugu esfortzu bat egiten, zerbait lortzeko, aspertutan dago mugikorra dut, ez? Emozioekin ez dakit nola jokatu mugikorra dut. Dopamina txute bat nahi dut, argazki bat joko dut, eta laika jasoko ditut, eta abar luze bat, ez? Eta zentzu horretan motivazioa zigortzen du, eta nik uste aretan nabariagoa dela, atentzioaren gabezia, ez? Atentzioari dagokionez, ulertu behar dugu garuna muskulu bat bezala jokatzen du lan, ez da organo bat izan, eta entrenatzen dugun modu hortara jokatuko duela. Beraz, TikTokeko bideo oso motzetara entrenatzen badugu eguna joan, eguna etorri, ordua, 3-4 orduz, egunean, gero zailtasun handiak izango ditu, atentzio handiagoa eskatzen duten, estimuluei aurre egiteko, izan pelikula bat ikustea, edo zer esan ikasgelan atentzio hori mantentzeko, ez. Hainbat albondo dituzu eta hainbat kalte ere, ez dakit Nouzu Fontzalen proiektuaren bidez ikasleak kontzienteago izan diren eta euren kontsumoiturak edo aldatu dituzten. Bai, zorionez, lehen azaldu zu oso ondo, ez? Ni uste Nouzu Challenge honen proiektuan helburu nagusiak zian, alde batetik ezagutza hori eskaintzea ikasleei, benetan zer dugun ez, pantailan beste aldean, eta ulertzea ez, produktu ordaintzen ez dugun unetik bihurtzen garela produktu, eta horrek ze ondorio izan ditzazken, guregan, eta dituen. Eta bestetik egiaztatzea ez, benetan zer nolako harremana dugun gai honekin. Baina haratago joan ziren helburu batzuk ere eman ziren, zorionez, eta ikasle gutxi batzuen artean, gero proiektua bukatu genuen harreman osasuntsu bat eraikitzeko, ohitura osasuntsu batzuk landuz eta barrez. Esan bezala, ikasle gutxi batzuen artean eragin izan zuen, eta hortik hilabete batzutara, eragutzi zidatenean mugikorraren erabilera, 5-6 ordutik 3 ordutara jetzi zuten, eta hori oso pozgarria izan zen, ez? Eskerrik asko Lazkano gaurkoan gurekin izateagatik eta hurrengor arte. Hurren arte, mila esker. Telmo entzun dugu, hainbat kontu azaldu dizkigu, horren artean, egia da, egun, mugikorra, gure hirugarren hanka edo besoa badela, eta agian arraroa iruditu zitzaiguken, astebetez mugikorrik gabe egotea, agian kolapso bat izango litzateke. Posible ikusiko zenukete zuen burua, gai ikusiko zenukete astebetez mugikor barik egotea? Nik uste, hau ez dela posible izango, alegia. Egia da, izugarrizko dependentzia dakagula mugikorrari, eta horren inguruan eztabaidatu behar dugu, eta nik uste eman ditula gauza batzuk keskatzeko mokoak, baina mugikorra badago. Gure realidade bat da, gure lenguai berri bat da, eta beraz, nik uste ez dela dezigarria hori kentzea. Mugikorrarekin ondo harremandu behar gea, eta hori da netzako erronka. Ez mugikorra gure bizitzatik kentzea
ez da erreala, ez da mugikorra, ez sare sozialak, ez teknologia, ez? Eta inkluso ona izan daiteke. Gero beste gauza bada ze ondorio ditune, oza, arrisku, ez? Eta hemen, nik uste telmo batzuk jartzen zituela mahai gainean, adibidez, zenbat erabiltzen dugu mugikorra, 5-6 ordu egunero lanaren parte bada, igual, ulertu daiteke, baina ezebez egiteko, igual, dependentzia handi, ez? Eta batez ere da, zertarako ez ditugu erabiltzen 5-6 ordu horiek, ez? Igual, 5-6 ordu horietan kirola egin dezakegu, lagunekin egon, ikasi orduan, ez hori da aztertu behar dena, ez? Denbora hori galera bat den, edo zerbait onerako erabiltzen badugu, hartzen badugu telefonoa, eta 6 ordu egoten bagara, novela bat irakurtzen telefonoan, berez niri ez zait gaizki iruditzen, gero beste gauza bada denbora galtzen ari behar, ez? Eta gero, planteatu ditu netzako bi klabe oso interesgarria, eta da hizkuntzaren galera, ez? Eta hau adibidez euskararekin egia da azken boladan ateratzen ari direla app asko euskaraz, nik adibidez gaur jaitziret berri bat, hilekoa kontrolatzeko edo hilekoa jakiteko, euskaraz egindako aplikazio bat sortu da, ez? Orduan, nik uste positiboa ere, edo bestaldea ere ikusi behar degula, ez? Mugikorrak ere ematen digula, eta mugikorrak dakan teknologia ere ematen digula aukera asko, euskaraz ere baliabideak egiteko, ere gauza bat da egiten ari garen edo ez, ez? Orduan, hortze ere formatu berriak sortzeko desafioa dago, ez? Eta gero egia da daudela arrisku bat, berak, eta nik ez nator bat berarekin, ez? Pornografia goiztiarraren inguruko keska bat somatzen du, nik bez pornografia goiztiarra kontsumitzea ez zait bat ere arazoa hiltzen. Zenolako pornografia kontsumitzen dugun da eztabaida, ez? Baina gaztetik sexuarekin harremana eukitzea, ez da txarra, ez? Guazen pornografi ona egitera, guazen demokratikoa eta zitzailea den pornografia egitera, eta guazen hori egitera. Baina baik eskatzen hauena beste gauza bada, eta da sare sozialetan erabiltzen ari diren eraso sistematiko eta zuzenekoak, ez? Eta virtualidade horren aitzakia hartuta, ez ditugu eraso modun ikusten, eta ari naiz pentsatzen batez ere eraso matxistak, LGTB-fobikoak eta arrazistak eta errealak dira. Ez, nik horietako batzuk pairatu izan ditut, eta ez da virtuala zoik, ez? Eraso horiek existitzen dira. Eta horren inguruko regulazio baten beharra nik uste dut ezinbestekoa dela, ez? Violentzia digitala deitu den hori regulatu behar dela, zen violentzia digitala erreala da. Bueno, nik nire kasuan aitzaki, aitortu behar dut programa hori etxean behar dudala. Eta ez bakarrik nerabeak hor daudelako, baizik eta helduok ere berraztertu behar dugula zen olako erabilera egiten dugu mugikorrarekin. Ados nago zurinerekin, mugikorra tresna bat dela. Ados nago bebai nerabeen artean sor daitezkeen arazoak larrienak dira erasoak, haien artean sortzen diren erasoak eta jasarpenak. Baina horretaz aparte, momentu honetan nirik gehien kezkatzen zaidana da zenolako erabilera konsiente edo ez konsiente egiten dugun. Geure aizialdian gero eta gehiago erabiltzen dugu mugikorra, eta askotan ondo dago, baina beste askotan igual ez dugu nahi, baina gauden bitartean orduak eta denbora pasatzen da, ezer egin gabe, edo ezer gehiagorik egin gabe. Orduan, ikuspuntu horretatik, pentsatu behar du geure adimena, geure hizkuntza edo geure baloreak nola moldatzen diren mugikorraren eskutik, eta zein nahi du gure bizitzarekin, baina konsiente. Nik konsiente egiten badut, eta konsiente erabiltzen baldin badut, eta nerabei erakusten badiet, konsiente erabiltzeko mugikorra ondo dago. Bestela, algoritmoaren menpe geratzen baldin bagara, kezkatzeko modukoa da. Bestelako gai bati helduko diogu oraingoan, grebaekin hasi dugu lehen, grebekin jarraituko dugu orain. Izan ere Euskal Herriko Mugimendu Feministak greba orokor feministara deitu du azaroaren 30erako,
zure kamisetan ikusten den bezala zurine. Bueno, dagoeneko greba batzordeak abian daude, lanean dago mugimendu feminista, ez bakarrik emakumeak gizonak ere batzorde horren parte badira, batzorde mixtoak sortu baitira, hilabete da gitzi gelditzen da. Bai, egia da, larun bat honetan mugimendu feministak aurkeztu zuela herri akordioa deitu diona, eta ja data importante bat daukeula mai gainean, azaroak 30. Eta motiboak badaude, leno hitz egiten genuen, EHUko irakaslea dakate arrazoia grebara juteko, eta mugimendu feministak mai gainean jarri dituen aldarriak nik uste dut ezinbestekoak direla, zaintzaren inguruko hausnarketa bat eskatzen da, eta zergatik eskatzen da hausnarketa bat, zaintzaren inguruan sortzen den guztia, oso gera latzean dago, momentu untan, ia 200.000 pertsona zaintza eremuan lan egiten ari dira, beraz, jende askori egiten dio erreferentzia modu laboralean, zein gero eslaboralean danok zaintzen dugun eta danok zainduak izan behar gara, baina mundu laboralean, mundu produktiboan lanean dabilen, hoien egoera latza da, lautik bat modu irregularrean lan egiten ari dira, alegia papel gabe, alegia modu ia esklabutzan, eta emakume asko, zenbatez ere zaintza emakumeak egiten dute, horietako asko migranteak dira, eta horietako askok internak deitu dizkiogun horiek dira, alegia 24 ordu egoten dira lanean esklabutza, ez? Soldata ez duinaren menpe. Eta zergatik sortzen dau? Bueno, batetik uste deulako zaintza ez dela lan bat, orduan lana duindu behar da, lana sortu behar da, eta bestetik regulazio bat ez dagoelako, eta zaintzaren privatizazio prozesu haundi badagoelako, ez? Eta hau, erantzuleak daka, eta horregatik egiten da greba bat, ez? Erantzulei, hoiei, erreferentzia zuzena egiteko alderdi EAJak, Euskal Herri Jeltzaleak, privatizazioaren aldeko estrategia bat egin du, ez? Zaintzaren privatizazioaren inguruan. Eta mugimendu feministak mai gainean jarri duguna da zaintza publiko sistema bat behar dugula. Danak zaintza behar dugu, danok zainduak izan behar gara, eta hoiekin ezin da negozioa egin. Beraz, hori da mai gainean ipini duena. Eta gero ere egin da, egiten zaio erreferentzia bat, bakoitzak eduki behar duen erantzukizunari, ez? Zergatik zaintzen dugu emakumeok oroar. Zergatik zaintza da esparru erreproduktibo batean egiten dana, ez? Gizonak ardurak hartzen ez dituztelako, ez? Eta zentzu horretan eri oso interesgarria iruditzen zain mugimendu feministak mai gainean jarri duen planteamendua, ez? Gizonei erreferentzia eginez, gizonak grebaren parte izaten, eta gizonei ardurak eskatzen, ez? Eta nik uste dut momentu interesgarria ere badala, gizonak 2., 3. eta 4. plano batean egotean, normalean ohitutak ez daude, beraz, jun daitezela hori egitera, baina irauli behar dugu sistema hori, ez? Eta nik uste dut ausardi handiko planteamendua dela mugimendu feministak mai gainean jarri duguna, eta seguramente instituziotik eta alderditik erantzun bat jarri behar da mai gainean. Ikusiko dugu nola jungo dan greba, baina nik espero dut benetan kapazak izatea, urgentziazkoa den errealitate bat mai gainean jartzea, eta benetako negoziazio kolektibo bat mai gainean jartzea, zen bakigu, eta Jon Azkunek EHUko greba saltzen zuenean, esaten du ez, gure helburua ez da borroka egitea, gure helburua ez da greba egitea, gure helburua inzidentzia politikoa da, orduan, nik espero dut, eta ikusiko du gurriak 30 eta gero zer gertatzen da, baina niri bai gustatuko litzateke negoziazio mai bat egotea, eta benetan zaintza sistema publiko duin bat sortzeko kapazak izatea. Dakagun gobernuarekin ere egia da, zalantzak ditu dela, zeren bere derua oso argia da, eta neoliberala da, privatizatzailea da, eta familiarista da.
Enbat kontu aipatu dituzu, larun batean, Euskal Herriko Mugimendu Feministak herri akordioa aurkeztu zuen eta hainbat eragilek gainera bat egin zuten akordio horrekin, hainbat premiari aurre egiteko akordioa da, batzuk epe laburrerako, beste batzuk epe luzerako, eta epe luzekoen artean, badago, hori ez, zaintza publiko sistema komunitario bat eraikitzea, Osakidetza dugun bezala, zaintza sistema publiko bat ere... Zenbat denboran izango dugun Osakidetza, hori ere, beste eztabaida bat da. Eta horri erantzunez eta kontua da, justu igandean, Itsaso Atutzari egin zioten Berriakoek elkarrizketa, eta Itsaso Atutzak berak adierazi zuen, ez duela ikusten grebarako arrazoirik. Bueno, pues bera izango da, aipatu bezala, etorkizunari begira, daukagun erronka nagusietariko bat da zaintzen kontua. Pandemian ikusi genuen, geure bizitzan zehar guztiok izan gara zainduak eta batzutan zaindari bagara. Orduan, ikuspuntu horretatik, gizonak zein emakumeak guztiok daukagu horietako paper bat, eta birplanteatu behar ditugu zenolako paperak ditugun eta zenolako oreka daukagun bi paper horien artean. Ados nago zurinerekin, instituzioen gandik erantzunak izan behar ditugula, batzutan ja izaten ditugu, baina askotan ikusten dugu eta Itsaso Atutzaren alderdiaren eskutik askotan entzuten ditugu proposamenak, ze ez datoz bat grebaren leloarekin, eta ni oso ados nago leloarekin, zaintzak izan behar dira eskubide unibertsal bat. Eta eskubide unibertsala esan nahi du eskubide hori garatzeko garatzeko behar dugun sistema publikoa izan behar da, eskubide unibertsala nahi baldin badugu, publikoa eta duina, eta guztion artekoa. Eta horretarako, pausoak eman behar dira, eta pausu bat da greba hau, oso beharrezkoa. Erakunde erantzunak aipatu ditu, Urkulluko azken asteetan greben arrazoiak edo greben interes izkutuak aipatu ditu, artean, zerbitzu publikoetan greba ere badagolako deituta, ikusi da Osakidetzaren gainbera bat, gizartearen kezka badena, privatizaziorantzko joera. Bai, eta nik kezka handiz entzuten ditut bai Urkulluren hitz haue, bai Atutzaren hitz horiek. Greba eskubide bada, langileak dugun eskubide bada. Ez orduan, zuk egon zaitezke ados edo ez. Baina zu eskubide horren kontra ezin dezu egin, zen greba estrategia, langileok dakagun estrategia bada. Orduan, hori ezin da kolokan ipin. Eta orduan niretzat, bai Urkulluk eta bai Atutzak oso soberbia handiko diskurtso batekin egiten ari zaie. Normalean greba dagoenean entzun behar zaie greba horien langile izenolako mezuak bidaltzen dituzten, gero zuk hartu ditzazkezu edo ez, baina entzun behintzat, ez jendea ez du greba bat egiten dirua galtzen egun batean. Bizioagatik, ez? Eskari zehatz batzuk nahi ditulako, beraz. Soberbia handiko hitzak iruditzen zaizkit, eta nik uste dut pentsarazteko mokoak. Ez dut ikusten adibidez Urkullu horrelako hitzak esaten patronalari, ez? Normalean patronalarekin beste harreman goxoago bat eraikitzen du, ez? Egia da Atutzak esan zuela hori, Berriako elkarrizketan, eta niretzako beste gauza bat ere esan zuen asko larritu ninduena, eta zan, greba hau ezekila oso ondo nork antolatzen zuen, zen EAJkoak ere feministak dire, zen eske hauek dira batzuk, argi eta garbi Euskal Herriko mugimendu feministak antolatzen du greba, sindikatuen babestarekin. Euskal Herriko mugimendu feminismoaren subjektu politikoa da, historikoki, beraz. Egon zaitezke adoz, edo ez. Baina autoridade guztia euke, mugimendu feministak, autoridade ibilbidea eta militantzia greba bat deitzeko. Orduan, errespetu pixkat eskatuko niokeni
Atutza Andereari jakinda gainera, hauteskunde municipal batzuetatik gatozela, zeinetan alderdiaren EAJaren leitmotiba eta marko osoa izan da emakumeen powerra, importanteak dira emakumeak lehen mailan egotea, orduan benetan interesa badute emakumeen egoeraz, entzun dezatela mugimendu feministari, kritikaz, danok horrela entzuten diogu, mugimendu feministak ez du gauzak esateagatik, baizik eta prozesu haundi eta demokratiko eta politiko baten ondorioko erantzunak direlako, berak errespetu pixkat, nik uste Euskal Herrian dakagun, mugimendu politiko indartzunetariko bat eta anitzenetariko bat, eta, soberbia hori nik uste etxean utzi behar detela. Bai, zurinek esan du, greba eskubide funtseskoa da, eta respetatu behar da. Zu ados ez baldin bazaude, ez egin greba, baina grebak ez dira doainik egiten, oso langileentzat dirua kostatzen zaie, eta ez dute egiten musutruk edo nahi dutelako, egiten dira gauzak aldarrikatzeko, gauza importanteak aldarrikatzeko, eta ez bada, ikuspuntu horretatik ez da bakarrik eskubide bat, baizik eta da bide bat adierazpen askatasuna aldarrikatzeko, eta kaleetan, kasu honetan mugimendu feministaren mezuak helarazteko, eta errespetu handiz, ikusi behar da eta opinatu behar da, ze bestela, zurinek esan duen bezala, beste eskubide askorekin gauza bera egingo bagenu, ze egingo, hau ez litzateke demokrazia bat izango, bai? Grebarako eskubidea daukagu, eta Urkullu entzun dugu, greben kontrako adierazpen batzuk horiek ematen, eta atzo, ambulantziako langileak greban daude, atzo ikusi genuen, nola protesta batean, ertzaintza gogor oldartu zen horien kontra, orduan batetik badaukagu distuzioen mesua greben kontrakoa, eta gero nola kriminalizatzen duten greba ertzaintza bidalita edo. Bai, eta berriz ere fokoa desbiatzen da eskubide batetik, Zer gertatzen da ambulantziakin, berriz ere hezkuntzan gertatzen danarekin, zaintzarekin gertatzen danarekin, edo zuzenan gertatzen danarekin privatizazio prozesu bat ematen ari dela. Ambulantziako langileak ateratzen dira bere lan baldintzak eskatzeko batetik, eta bestetik benetan herritar guztioi egiten edo jaso behar dugun zerbitzu bat duintasunez jasotzeko eskariarekin, eta kontrapartida, ertzaintzak dator, eta eskubide baten kontra egiten du, zen greba egitea eskubide bada, asko errepikatzen dugu, baina egiten duna da eskubide hori erreprezioarekin erantzun, eta, niri asko kezkatzen hau, honen atzean ikusten dalako benetan gobernuak eta benetan Eusko Jaurlaritzak dakan, beldurra, edo tentzioa, edo zenolako estado animiko batean dago, eta, egia da greba asko datoztela, eta asko daude konbokatuak, eta batzutan, buruzagi batzuei entzun diet, asko dira, gehiegi dira, igual, arrazoiak daude grebak konbokatzeko, baina egia da, ertzaintzaren jarreraz da hori izan behar, tamalez eta lehenengo aldia. Nik harinez akordatzen patzaren urtean Tubacexeko greba horretan ikusi genituen irudi lasgarri horiek bide batez, ertzaintzak berak ere mobilizazioak egin izan ditu azken boladan, eta nik ez ditut horrelako liskarrak ere ikusi, orduan, galetuko nuken ere buruari, operatibo bat prestatzen den momentu horretan, poliziaren operatibo bat prestatzen den momentu horretan, zenolako baldintzak eta zenolako kriterioak hartzen dira
dira, ez? Eta imaginatzen dut, mesa baten bueltan esaten, bueno, langileak dira, ezkerrekoak dira, bueno, tira, honi bai erreprimitua, gureak dira, gure langileak, gure lagunak, horiei tzalotu. Eta hori ez da kriterio polizial, segurtasun kriterioa, baizik eta oso arbitarioa den kriterio bat, ez? Orduan hori ere erakusten du, horren atzean ez dagoela segurtasuna, baizik eta horren atzean dagoela errepresioaren oinarria. Zuk esaten duzun hildotik, nik uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dela herri honetan ertzaintzaren paperaz, bai? Polizia guztien papera izan behar da eskubide guztiak babestea. Eta eskubide horien artean greba eskubidea da. Orduan, haien papera izan behar da greba eskubidea garatzea edo finkatzea, eta aldi berean jendearen gainontzekoen eskubideen arteko borroka horretan oreka mantentzea eta eskubide guztiak edo jende osoaren eskubide guztiak mantentzea. Ez badute hori egiten, eta bakarrik egiten dute eskubide baten kontra, eta ez alde, kontra egiten baldin badute, bere papera ez da demokratikoa. Bere papera ez da demokratikoa. Orduan, hausnarketa hori egin behar da, ez bakarrik hemen, ze leku guztietan gertatzen da, eta boterearen menpe dago polizia, baina botereak pentsatu behar du, eskubide guztiak garatzen ez baldin badira, ez gaude demokrazia osoan bizitzen. Eta niretzat hori da egin behar dugun hausnarketa, eta instituzioen gandik hausnarketa hori egin behar da. Hainbat greba daude gaurko egunean, ostalaritzak ere greba eguna du, eta horrez gain, asko egongo dira, eta guztiak ezin ditugu aipatu, baina bigarren greba eguna izan dute Mekanerreko langileek, enpresak iralaren batean, enpresa itziko zuenaren iragarpena egin zuen, zuzendaritzak dio, enpresa ez dela bideragarria, baina enpresa batzordeak guztiz kontrakoa dio, ezta? Estegiantiz taldeak irabaziak dituela, eta euren asmoa dela irabazi horiek handitzea eta enpresa leku aldatzea kostuak merkeagoak izateko. Gaur greba eguna izan dute, eta horrez gain, Jaurlaritzarekin bilera izan dute, lehenengo bilera, ikusteke dago zer eman duen bilera horrek, baina ez dakit agian Jaurlaritzak itziera horren kontra, bitartekaritza lanak egingo ditu edo ez, baina industriaren defeltzan edo egin beharreko urratsak eman behar dira. Bai, Mekanerren egoera ez da bakarra, ez? Mitzelinikin ikusi dugu, Mercedesekin ere ikusi dugu, ez? Egia da, ez? Enpresa handia, edo ertainekoa dakaten estrategia, eta azken boladan asko erabiltzen ari diren estrategia nahiko perversoa da deslokalizazioa, ez? Zer esan nahi du hau, ez? Enpresak eramaten du bere egoitza beste leku batean, kostu gutxio dakan enpresa, leku batea, eta etekinak aurrera atetzen du, eta erabiltzen du aitxaki perverso bat, erraten duena, ez? Irabazpenak ezakatela, eta orduan itxi behar dela, ez? Eta, honen inguruko legealdi bat beharko genuke, regulazio bat beharko genuke, ez? Enpresa bat ezin du itxi eta kaleratu bere langileak irabazpenak izanen baditu, ez? Mugitu daiteke, hala da, ez? Zuk enpresa auki dezakezuna ez zu lekuan, baina orduan zuk ezin dezuna da itxi argudio laboral bat mahai gainean ipinita, ez? Jakin da askok etortzen direla eta batzutan instituzioak alfombra gorria jartzen dietela etortzeko, ez? Eta etorri bai, hemen implantatu eta gero nahi dezunean alde egin, ez? Eta orduan langileak geratzen dira hortxe, ez? Galduta, ez? Hau ikusi dugu horren inguruan egin behar da hausnarketa bat, erregulazio bat behar da, eta marko laboral propio bat ere behar da, ez? Atzo jakin izan genuen adibidez Gasteizko Mitzelineko fabrikan, ez? Egin zuten boskak eta referenduna eduki zuten jakiteko ez? Intersindikal hoien baitan zeuden, edo bakarrik negoziazio mailetara juten ziren, ez? Eta erabaki zuten batxorde bezala jungo zirela multinazionalarekin negoziatzera ezinbestekoa
ezinbestekoa da hori, ez? Hemendik egin behar ditugu gure politikak eta hemengo batzordeak kapasitatea eduki behar dute maila baten bueltan negoziatzeko. Gero egia da askotan bueltan horretan ez direla patronalak ezertzen, ez? Eta arazo bat dakagula, ez? Baina erabakiak hartu behar diran tokia tokiko eta tokian dagoen egoerari bideratuta, ez? Beraz, tamalez, uste dut greba hau aurrera segituko duela, saia ikusten dut akordioa, baina deslokalizazioa ez da Mekanerren kontua baizik eta oroar, eta honi ere heldu behar diogu industria ereduaren inguruko eztabaida bat edukiz. Bai, kasu honetan nik bi gauza antzematen ditut. Alde batetik, Zurinek esan duena, deslokalizazioa enpresaren etekinak handitzeko, ze enpresaren kasuan etekinak badaude, baina haiek handitu nahi dituzte. Baina beste arazo bat da, eta arazo globala da, eta da automozioa mundu osoan krisialdian dago. Eta krisialdian dagoen industria edo sektore baten ikur bat da dira deslokalizazioak etekin horiek mantendu ahal izateko. Zoritzarrez, eta askotan esan dugu Berreok eta ni legebiltzarrean nengoenean defendatu nuen orain dela 4 urte jadanik hemengo industria, euskal industria, automozio euskal industriak moldaketak egin behar zituela aro berrietara egokitzeko eta datorkigun etorkizunari aurre egiteko. Ez dugu ezer egin eta orain ikusten dugu horren ondorioa. Eta horren ondorioa zer da? Ez bakarrik Mekanerren kasua, Michelin, automoziorako osagaiak egiten dituzten hainbat eta hainbat enpresen kasuan ikusiko ditugu zailtasunak, batzutan zailtasun faltsuak, hau da, deslokalizazioak etekinak handitzeko, baina beste kasu batzuetan izango dira benetako arazoak, eta zer gertatuko da? Langileek ordainduko dutela egoera hori. Eta guk legebiltzarrean orain dela 4 urte plan bat eskatu genuen moldaketa horiek egiteko eta kalean geratuko diren langileentzat formakuntza berri bat edukitzeko beste sektore berri batzuetan, adibidez energia berriztagarrietan edo beste sektore batzuetan sartu ahal izateko, baina ez da ezer egin hemen, eta Jaurlaritzarengatik ikusiko dugun mezua izango da ezin dugu ezer egin, faltsua da, haiek gauza asko egin ditzakete ez kasu honetan enpresa ez izteko, baizik eta langileen egoera hobetzeko eta beste etorkizun bat emateko. Eta ez dute zer egin. Ikusiko dugu beraz zer gertatzen den afera honekin eta gainontzeko guztiekin. Eskerrik asko gaurkoan berri hori gurekin izateagatik, Zuriñe Rodríguez eta Joseba Becerra, eskerrik asko bioi. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Karolina Suárez Kastariak giretuta, orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen.